Euskaltzaindia Euskararen Akademia izan da, bere webguneak Euskarari loturiko hainbat baliabide eskaintzen ditu. Baliabide hori guztiak webgunearen hasierako orrialdean ageri den tresna barran daude atalka sailkatuta. Euskaltzaindia izeneko erlaitzean, erakundearen antolakuntzaren eta jardun lerroaren berri ematen duten zenbait aukera ikusiko ditugu. Agenda, Euskaltzainak, organigrama eta abar. Asko biblioteka eta artxibo erlaitzean, literatura artxiboak, sariak eta literaturari loturiko beste zenbait tresna ditugu. Argitalpenak erlaitzean, izenak berak iradoki bezala, Euskaltzaindiaren argitalpenak biltzen dira, albisteak, katalogoak, agerkaria eta abar. 2019an Euskaltzaindiaren mendeurrena dela eta erlaitz berria sortu zen eta bertan horri lotutako ekitaldi eta berriei buruzko informazioa dago. Baina guri ikasle moduan interes handiena sor diezaguken atala hizkuntza baliabideak izenekoa da. Bertan, hizkuntzari loturiko arau eta tresna asko daude atalka sailkaturik. Jo dezagun Euskaltzaindiaren hiztegira. Bertara sartu eta ezkerreko aldean ageri den bilatzaileak Euskaltzaindiak onartzen dituen hitzen esanaietara eramango gaitu. Zaila gaitezen esaterako errota hitzaren esanahia bilatzen. Bilatzailean hitza idatzi eta bilatu zen intro sakatuta, zuzenean helduko gara Euskaltzaindiak hitzari ematen dion definiziora. Dena dela, webgunearen hasierako orrian ere eskuragarri dago hiztegiko bilatzailea. Hasierako orrira joateko, goiko eskarraldean ageri den Euskaltzaindiaren logoaren gainean klikatu besterik ez du egin behar, orrialdearen erdigunean daukagu hiztegia. Ikusi duzuenez, ez da ohiko hiztegia euskara-gaztelania edo gaztelania-euskara itzulpena ematen duen horietakoa. Euskaltzaindiaren hiztegiak entziklopedien estilora hitzen esanahia euskara hutsean ematen du. Beraz, zertarako balio dugu Euskaltzaindiaren hiztegiak? Bada, hitz bat euskara batuan onartu dagoen jakiteko, hitzen definizioa ezagutzeko edota hitzen ortografia ziurtatzeko. Esanahiaz gain, hitzaren izaera gramatikala ere ageri zaigu laburdura bidez. Laburdura horiek zer esan nahi duten jakiteko, eskuinaldean ageri den ikus alaber aukeran klikatu beharko dugu. Bertako laburdura ikurrak atalean, ager daitezkeen laburdura guztien esanahiak aurkituko ditugu zerrendatuta. Hizkuntza baliabideak erlaitzera bueltatuta, ikus dezagun barruan ageri den baliabide orokorrak atala. Atal horren barruan, arauak eta jagonet ageri zaizkigu. Zer gaitezen arauen barruan? Euskaltzaindiak 191 arau ditu. Arauak ez daude orden alfabetikoan ordenatuta, baizik eta zenbaki bidez, onartuak izan diren dataren arabera. Arauak bilatzeko ezkerreko menu zabalgarria zein eskuineko zerrenda erabilditzakegu. Arauak PDF formatuan daude, batzuek laburpena izaten dute, beti karratu gorri baten barruan. Ezkerreko menuan, arauen zerrenda hutsa agertzen da. Aldiz, eskuinaldean, laburpena zein arauaren PDF-erako lotura ageri dira. Egin dezagun froga 19. arauarekin. Gainean klik egin eta zuzenean garamatza laburpenera eta araua ikusi edota deskargatzeko estekara. Esan bezala, hona hemen azalpen osoa eta laburpena lauki gorrian. Arauez gainera, jagonet ere tresna interesgarria da. Izan ere, hizkuntza mailako zalantzak argitzeko Euskaltzaindiaren zerbitzu interaktiboa da. Ezkerreko aldean ageri dira eskaintzen diren aukerak. Lehenengo eta behin, ziurtatu egin behar dugu daukagun galderari dagoeneko erantzun zaion. Horretarako, bilatzailean hitz gakoak idatzi eta bilatu botoiare sakatu edo azpian gaika ordenatuta dagoen menu zabalgarrian bilatu. Behar duzun erantzuna ageri ezean, galdera egiteko aukera ere badaukazu. Horretarako, galdera egin botoiari sakatu, harremanetarako formularioa bete, eta azkenean, bidali. Hizkuntza baliabideak erlaitzeko beste atala aipagarri bat onomastika da. Bertan, pertsona eta leku izenak zein deiturak bila daitezke. Hiruretan bilaketa egiteko moda antzekoa da. Bilatzailean idatzita zein zerrendan aurkituta. Adibidez, pertsona izenetara sartuta, bila dezagun idoia. Pantailaren erdian izenaren jatorria irakurri ahal izango duzu. Eskuinaldean berriz, zein sexutarakoa den ikus dezakezu. Bila dezagun orain, kepa. Ikusten dugunez, izenak itzulpenik badu,
bertan ageriko zaigu. Bestalde, ezkerreko menuan izenen zerrenda osoa dago eskuragarri. Hizkuntza baliabideak erraitzean, Euskara Batuaren eskuliburua ere badaukagu, baina hori hurrengo bideoan azalduko dugu. Erlaitz honetako bestelako atal guztiak arakatzea zuen esku geratuko da.